Ordiziako 2030 ekintza planean jasotzen genuen bezala, guretzako oinezkoen lehentasuna, irisgarritasuna eta segurtasuna bermatzea beharrezkoa da. Horregatik, oinezkoekin zerikusia duten lan guztietan, horiek kontutan hartuko ditugu eta ardatz izango dira. Horretarako ikusiko zenuten bezala, auzo desberdinetan lan desberdinak egiten hasi gara, espaloietan batez ere, eta horietan adibidez belarri izenez ezagutzen den egitura bat sortu da. Datozen hilabetetan, gainontzeko beste auzo batzuetan, Filipinak kasu, egingo ditugu pixkanaka. Belarri horiek espaloiari atxikitzen zaion beste espaloi zati bat da. Espaloi zati horrekin lortzen deuna da, herritarra gehiago gerturatzea errepidera eta autoak datozen edo ez ikustea. Ere ikusiko zenuten beste espaloi mota batzuk ere jarri ditugula, orobildunak, eta horiek adibidez itsuentzako jartzen dira, beraiek identifikatu dezaten beste gune batera pasatzen direla. Ordiziar guztiontzako herri atsegin eta erosoa izan dadin.